Zure hiria egunez egun. Iruñeko udalaren informazio zerbitzua. Mugikortasun astearen barne asteazkenean Oteizaren eskulturak bisitatu bide nabarra txirrindula ibilaldia. Gaztelu plazatik abiatuko dira arratsaldeko 6-tan. Anelier pasealekuan helduentzako egonen da irekita txirrindula eskola arratsaldeko 6:30 aurrera. Parte hartzeko deitu 010 edo 988 4100 telefonetara. 6 eta 10 urte bitarteko gaztetxoendako ipuin tailerra asteazkenean arratsaldeko 6-tan San Francisco liburutegi publikoan. Kontestableko Zibiboxen arratsaldeko 7-tan Sarasate El Rey del Violín proiekzioa non parte hartuko duen Joaquin Calderón zuzendariak. Pablo Sarasate aretora egingo diren debaldezko bizita gidatuetan parte hartzeko epea zabalik. Hitzorduak ostiralean euskeraz arratsaldeko 6:30. Larunbatean goizeko 11:00 gaztelaniaz eta 12:00 euskeraz. Igandean eguerdiko 12:00 gaztelaniaz. Izen emateak kontestableen webikoitza pamplona-eskultura.es edo telefonoz 010 edo 988 420100 telefonetan. Zabalgune eta Ermitagainako udal merkatuetan irailaren 22 eta 29an 8 eta 12 urte bitarteko haurrendako sukaldaritza tailerrak eskainiko dira. Oraindik plazak geratzen dira, izen emateak 010 edo 988 telefonetan. Parte hartzeko haur bakoitzak 2 euro ordaindu behar ditu. Informazio gehiago 010 telefonoan edo ubebikoitza pamplona.es helbidean. Iruñeko udala.